Eguerdion guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Buenos días a todos y muchas gracias por venir a este evento. Elgoibarko herriko antzokian, gure herriko lanbide heziketaren 125. urteurreneko itxiera ekitaldia ospatzeko elkartu gara. 1889ko irailaren 18an, Elgoibarko lehen marrazketa akademia sortu zenetik gaur arte egindako bide luzea gogoratzeko. Herritarrek artisautza industriako langileen prestakuntza hobetzeko egin zuten eskaerari erantzunez sortu zen akademia hura, eta ordutik hona lanbide heziketak etengabe eboluzionatu du, gure industria eta zerbitzuen behar berrietara egokituz, teknologia berriak barneratuz eta gure gazteei etorkizuneko aukerak eskaintzen jarraituz. 125 urte hauetan zehar, belaunaldi askok ikasi, irakatsi eta lan egin dute gure ikastetxeetan, eta guztien ekarpenari esker eraiki dugu gaur egun dugun lanbide heziketa sendoa. Irakasle, ikasle, langile, enpresen eta erakundeen arteko elkarlanari esker, Elgoibar erreferente bihurtu da prestakuntzan eta berrikuntzan, gure inguruko garapen ekonomiko eta sozialaren zutabe nagusietako bat bilakatuz. Gaurko ekitaldia beraz, gure historia ospatzeko ez ezik, etorkizunari ilusioz begira jarraitzeko aukera ere bada. Berrikuntza, prestakuntza eta komunitatearen elkarlanari esker, lanbide heziketak gure gizartaren motorra izaten jarraituko du. Belaunaldi berriei aukera berriak zabaltzen eta Elgoibar munduarekin konektatzen. Ongi etorri beraz, Elgoibarko lanbide heziketako komunitatea osatzen duzuen guztioi. Marrazketa eskolako, akademietako, Sigmako eskolako, Mekako eta IMH-ko ikasle, irakasle, langile eta langileoi guztioi. Eta nola ez, erakundetako ordezkariei eta gure enpresa babesle eta laguntzaileei. Gure eskerona bereziki urteurrena ospatu ahal izateko lagundu diguten enpresei. Pantailako proiekzioan ikusi ditzakezue. A continuación, le daremos comienzo al evento. Hasi aurretik hitza emango diegu gure bi ikastetxetako lanbide heziketako arduradunei. Beraz, oholtza gainera gonbidatzen ditugu, Alaitz Bastida, IMH-ko lanbide heziketako zuzendaria, eta Jose Mari Beriztain, Mekako zuzendaria. Egun on, danoi, eta ongi etorri gaurko ekitaldira. Benetan plazer bada herriko antzokia horrela ikustea. Duela urtebete hasi genuen 125 urte honen irekia ekitaldia eduki genuen, irailak 18an, eta ekitaldi jardunaldi askoren ondoren itxierara heldu gera. Lehenik hasiko gera eskerrak emanez, gaur etorri zeraten guztioi eta urte hontan gure ondoan egon zeraten danei. Batzordeari, ideiak emanez, gauzak antolatzen, lankidetzan, eztabaidan ere bai, adostuz, zue gabe gaur aurten egin dugun dana ezin izango genduan egin gu bakarrik. Parte hartu duten guztiei ere, erakundeak, udala, lanbide heziketako sailburu ordetza, astelenean bertan Mekan ere ikasturte irekiera ekitaldia egon zen, eta bertan alkatea, lanbide heziketako sailburu ordea, hezkuntza sailburua eta lehendakaria bera egon ziren, eta 125 urte hurren testu inguru hontan benetan bere balioa ere aipatu eta gogoratu zen. Elgoibarko enpresei ere bai eta ikastetxeen inguruan lan munduan dauden bestelako erakundei, hainbat ekintzatan parte hartu eta sonarketetan laguntzeagatik, eta nola ez, lehen aipatutako babeslei. Eta ikastetxe edo zentro integratu geran aldetik, ikaslea ezin ahaztu, ikasle gabe ez daukagu zer eginik. Beraz, iraganekoi, hemen mordoska bat zaudete, oraingoak ere bai, batzuk hemen jarri ditugu lanean, eta, etorkizunean, espero ezagun ere, asko izatea. Eta, azkenik, bereziki gaur elkartu zeraten guztioi. Zuen tartetxo bat eta ilusioz etorri zeraten esperantzaz, ekitaldia urte hurren hori bukaera emateko. Eta guztien artean osatzen dugu azkenian lanbide heziketako komunitatea. Eta 125 urte hurrena, aurten gaur 126. urtea betetzen da, eta aldaketa
aldaketa eta erronka desberdinen aurrean eta enpresan eta lan munduan beharretara egokitzen jakin duen lanbide heziketa bat dela izan dela pentsatzen dugu eta honekin ere guk aurrera jarrituko dugu. Urteurren berezia izan da guretzako, aukera eman digu aipatutako elkarte, erakunde, enpresa eta danekin hausnarketak eta ikasi ere asko ikasi dugu historia honen inguruan, eta emankorra izan dela iruditzen zaigu eta aurrerantzian ere horrela jarraitzen, lanaldia jarraituko dugu. Beraz, eskerrik asko danei. Bueno, pixkat historia inez, oendala 125 urte, marrazketa akademia zean aurra ez, gaur egun ze bihurtu dan Elgoibarren ez. Hasiera baten marrazketa zein aurra, metal, automozio, administratibo, adarrak izan ziren. Gero, 80. hamarkadan, eraikin berri baintzenean, IMH-koa mantzitun aukerak adarrak gehitzen juteko, eta horrek zer lortu dugu, adar desberdinak lantzea, bai daukagu osasun arloa, bai daukagu gizarte kultur zerbitzuak, naiz eta Elgoibar oso industriala dugu, jakin izagun, beste adar batzuta. Momentu honetan, 3 eraikin ditugu, eta 1000 bat ikasle goizez. Zerbait nahi du izan, Elgoibarren 11.000 biztanle gutxi gora zeate, eta 1000 ikasle etortzen dira. Orduan, zerbait inda Elgoibarren ondo, ez? Bai, da, gure aurretikan, eta batzuk hemen ez dautzegea, ni bertako izan naiz, aurretikan, nik esan nuke, Elgoibarko lanbide heziketako jendea oso ekintzaile izan dela, ez? Jakiteko momentu guztietan, egokitzen joan da, momentuko egorara, ez? Momentu zailaietan ere, bere garaian, apustu fuerte bat dintzen, IMH sortu zana, gero hordako beste irekina, 2008-2009 inauguratu albitxurun daukaguna, kaldagarintzan, da makina herramientako karrozei eta lantzeko, enpresan kolaborazioa oso sakona izan zen, eta jakinda beti evoluzionatzen. Horrek lagundu digu beste adar batzutan lantzen. Hori pixkat iragana da, oraina, eta etorkizunari begira, erronka handi daukagu, orain lagaut diguten legau hau mantentzen, eta eguneratzen, eta gaian aurrekoak eman dezuen, ogote esan da, taila mantentzen mintzat. Gaur, beti egon gara enpresan onduan, enpresak onduan izan ditugu, gauza asko ez den izango posible enpresa instituzioi gabe, eta alaitzek izan duen bezala hori eskertzen da, batez ere pixkat urte asko damatzuenak, damazkigunak, lanbide heziketan bere garaian, finanziazio aldetik handare, enpresak eta ze ikusi handi izan zuten, eta gaur pixkat gehiek iliatu gabe, nik uste dela eguna ospatzeko, orain arteko indan lana, eta egia esan da, pos ematen du batzordian, jende ezberdina eta hemengo historia ezagutzea, ez? Eta gaur izan da atzea begirada bat, egun bat disfrutatzeko, eta atzeko rekordua gogorazteko eta gozatzeko. Eskerrik asko, eta gero arte. Eskerrik asko Alaitz eta Beri zuen hitzengatik. Urteurrenaren harira ospatutako ekintza guztien laburpena jaso duen bideo oroigarria prestatu dugu. Bertan, jasotzen dira urte osoan zehar elkarrekin bizitako une ezagurantzuak eta gure komunitatearen indarra. Ikus dezagun bideoa.
Orain, Eusko Jaurlaritzako lanbide heziketako sailburu ordea den Jon Labaka jaunari emango diogu hitza. Berarekin etorkizunera begira jarriko gara gure sustraiei leial izanik. Bai, entzuten da? Kaixo. Lehenengo mila esker. Esangoen mila esker Eloi Barreri, hasi berrian ikastetxe hau da ala ez da guztioi. Bueno, hemen egoteko aukera emategatik eta hitz batzuk esateko aukeragatik, baino baita ere, lanbide heziketari egindako aportazioagatik 125 urte hauetan. Ni justu kargoa duela urtebete hartu nuen, eta lehenengo aktoa kargo bezala, uste izendatu gabe, izendatuta baino sinatu gabe bande kargoa, izan zen lehenengo ekitaldia 125. Urte honena, así que oraindik ere, konexio gehiago daukat edo somatzen dut, eta gaina eskertzen dut egon izatea gaur hemen itxieran. Bai, hori alde batetik. Egun hauetan, urte hontan, ekitaldi desberdinetan parte hartzeko aukera izan dut, eta hor, lehenik ere bagara eukan konfiantza, baina konfiantza hortan, gaina enkargoa jarri didate. Gaurko egunean, nahikoa hitz egin dugula, nola sortu zen lanbide heziketa Elgoi Barren, eta eragileak, eta zenba gauza egin ziren, eta eta eskatu diate etorkizunen inguruan, hitz batzuk egitea. Ez oso luzea, ez eskatu, laburrean. Etorkizunen inguruan hitz egiteko oso urrutira jo naiteke, eta horrela gertatzen den edo ez dugu jakingo, igual baten ongo da, baina ez da egokatuko, edo pixka gertuago jun eta orduan hankazartzeko arrisko, igual gauzak ez dira gertatzen, pentsatzen ditugun bezala, gaina ikusita gaur egun gauzak nolari diren aldatzen. Baina pixka torti jokoet, bai, urruti egin gabe. Lanbide heziketan beharra duela 125 urte eta nola sortu zen eta guzti hori, uste denok entzun dugula, egoera bat zegoen, gaur egun egoera konplexago da, azkarragoa, kontrolpe gutxiago dauko, handiagoa, eta hori eskatzen digu malgutasun gehiago guztiei. Gaur egun, bere garaian, igual krisi garaian eta langabetuei eta formakuntzak eta holako momentuak pasa izan ditugu, baita ere pasa ditugu momentu batzuk non langile falta eta justu kontrako arazo izan dugu. Orain, konplexatuzen horretan, bi egoerak batera ematen zaizkigu. Daukagu sektore edo leku batzutan non ez dauzkagun nahiko langile prestatuta, eta hor lanbide heziketa lan bat daukagu, eta aldiz daukagu, gertatzen dielako, adibidez oain enpresa batzuk izten dira justu eskualde jakin batean, eta eskualde hortan langabezia eta pertsone batzuen beharra, eta leheno igual bizi izan ditugu egoerak non, goruntzagoaz, eta langile behar ditugu, eta lan egitea eta trebatzea eta langileak eta ez dakizer, eta beste momentu batzutan non krisia izan dugun eta jendea berriro formatzen, eta batean bi egoera batera emateko aukera daukagu eta gertatzen ari da. Konplexetu zen horretaz ari nahi hitz egiten, hori gertatzen ari da gaur egun Euskadi, ez? Nik gogoratzen dut baita ere teknologia inguruan, justu ni lanbide heziketan sartu nintzenean, fabrikazio prozesuen automatizazioan inguruan, automaten inguruan, eta baita ere CNC inguruan, eta zenbat ikastaro eman ziren gure ikastetxeetan, pilaka, baina teknologia hori esartzen zen bitartean urte batzuk pasa ziren. Eta gaur egun ikusten ditugu ze teknologia dauzkagun, dauzkagu ez dakizen teknologia batera esartzen, ez dakizen lekuetan, eta konplexua da, zaila da. Baita ere, alderatuta beste egoera batekin, teknologia bat etortzen zenean, sektore batekin zeukan lotura, baina agertzen dira teknologiak eta behar batzuk agertzen dira, non sektore desberdinei eragiten dio. Adimen artifiziala da, igual adibide argiena, ez? Zer ez dago ikututa adimen artifizialagatik. Zenba gauza egingo dien beste modu batean. Gaur egungo egoera oso konplexua da. Eta onartu berda, eta hori ez dugu aldatuko, ze mundu mailan da, eta guk ez dugu egintzen, oso txikia gara, eta enbertuguna moldatu, eta besteak baino hobeagoak izan, eta hobeto egin lana, gure bizimodua babesteko, ezta? Egoera zaila da. Baita ere beste aldaketa handi bat, eta bain juten naiz etorkizuna hitz egitea, beste aldaketa handi bat, hitz egiten dugunean duela ez dakiz zenbat urte, eta
adibideak topatzen ditugu, non adibidez Elgoibarren, ikastetxe bat montatu da, edo ez dakize enpresak ez dakiz zer egin zuen, eta kontatzen digu talde baten lorpenak. Begira, komunitate honek hau egin du, enpresa honek hau egin du, pertsona honek hau lortu du, eta begira hainbeste urte eta gero noraino iritsi denez. Claro, orain hain konplexua da daukagun mundua, erronka hauei erantzuteko niri buruatzeten bide bakarra dala taldean erantzutea. Ni ez dut imaginatzen, ez orain eta ez etorkizunean, ikastetxe bat, non modu isolatuan, beraiek bakarrik, berdin zait, nahiz eta jakin osonak zaretela AMEK eta IMH, ez zait imaginatzen, gaur egun dauden erronka sozialak, teknologikoak eta bakarrik erantzuteko gaitasuna izan dezakegunik edo izan dezakezunik. Inbeste dira, ezinezkoa dela bakarka egitea. Badara mazkigu lanbidezetan urte batzuk sare lana bermatzen, gauza asko sarean egiten, badia urte batzuk sarean egite dituela gauzak. Eta etorkizunean hori da daukagun bidea. Lokaletik, Elgoibarretik, gurea defendatuz, baino kolaboratzen eta lankidetzan beste, ez bakarrik beste eskualde batzuekin, batzutan beste herri batzukin, eta atzerritarrekin, eta hortik lortu behar dugu, hainbeste erronka dauzkagun horieta erantzutea. Teknologiaz asko hitz egin dut, baina ez nago teknologikoaz bakarrik hitz egiten. Etorkizunean, sozialki daukagun aldaketa potente bat, ja hemen daukagu, adina, batazbesteko adina igotzen ari da, jaiotza tasa jaisten ari da, Euskadin jaiotako geota ikasle gutxiago dauzkagu, lehengoan sailburuak esaten zuen 13.000 ikasle gutxiago daudela lehenengo etapetan, 13.000 asko dira Euskadirako. Eta momentu berdian esaten zuen, baina eske urtean zehar beste 8.000 sartuko dira sisteman, etorkinak izango dirako. Hori aldaketa handia eragiten nahi da momentu honetan, lehenengo etapetan, lehenengo hezkuntza mailetan, baina lanbide heziketara hori iristen nahi da, eta hor dago. Dauzkagun baliabide guztiak erabili behar ditugu. Dauzkagun aukera guztiak aprobetxatu behar ditugu, eta gurekin gauden pertsona guztiei aukerak eman behar dizkiogu. Eta bide horretan, ez dakit, 16 urtekin gure sistema batean, hezkuntza sistema egondan pertsona baten egoera, eta 12 urtekin, ez dakit nondik etorri den beste pertsona baten egoera, ez da berdina. Horretara moldatu behar dugu. Eta moldatu behar dugu, dauzkagun ikastetxe, baliabide, eta hori ere oso erronka potentea da, hori ere ezin dugu bakarka egin, hori sarean egingo dugu. Sarearen ideia, eta etorkizunean sare hori geotak indar gehiago izan behar duela defendatzeko ideiarekin, sare elkarlanaren ideia, lanbide heziketan 23 familia profesional desberdin daude. Berdin zait, 23 desberdinak. Osasun gintzarekin lotuta dauden familia geota indar gehiago eta gauza eta kopuru gehiago hartzen ari dira. Zerbitzuekin lotura daukatenak gerota indar gehiago hartzen ari dira. Baina industriarekin lotuta daudenak dira Euskadiko ezaugarria, eta horiek defendatu behar ditugu, ze abantaila badauka. Zerbitzuan sortzen dien, industrian sortzen dien lanpostu bakoitza, eragin zuzena dauka baita ere zerbitzuetan. Orduan, interes handia daukagu gure industria potente izatea eta zerbitzuak ere bai, noski. Baina hori ekartzen digu familia profesional desberdin asko ditugula. Eta segurazki eskualde honetan, 23etatik perfil desberdinak eta jende desberdina beharko du. Sukaldaria beharko ditugu, mekanikaria beharko ditugu, ingenieroak ere beharko ditugu, zaintzailea, denetik beharko ditugu. Baina ezin dugu eskaintza guztia Elgoibarren jarri. Orduan, etorkizunean, oreka hori nola uztartzen dugun, ikasi nahi duten gazteok, ikasi ahal izateko nahi dutenak, baina eskualde bakoitza behar dituen pertsonak ere jasotzeko oso garrantzitsua da, jakinda gainera, pertsona asko, beraien abia puntua izango dela baxuagoa. Hizkuntza ez daukatelako, ez dakit, esoa ez dutelako gainditu, eta horiek lanbide heziketan gure ardura da, gure erronka da, pertsona horiek gizarteratzea. Etorkizunean erronka potenteak ditugu. Teknologiaz ez du gehiago hitz egingo, ni teknologia munditik dator eta joera hori izaten dut, hasi que ja, nahikoa. Baina berriro ere beste bi esparru nahi ditute aipatu. Ez da bat ere ohikoa,
benetan ez da baterikoa, nik ez dut ikusi hezkuntzan eta lanbide heziketan mundu mailan Euskadin gertatzen dena, ez dut beste lekuetan ikusti. Ikastetxe publiko eta itunpekoak elkarrekin sarelanean ibiltzea erronka hori erantzuteko oso gauza berezia da. Hori da gure sistemaren ezaugarri oso potentea. Hori lortu da gaur egun, dauzkagun gaur egun, azkeneko urteetan, azkeneko 20 urteetan, sisteman egon diren irakasleak hori bultzatu dutelako. Sistema horrela bultzatu. Hori kriston meritua da. Hori izan da lehenengo hasia, igual momentu hortan duela 20 urte, agian ez genukan orain gaur egun daukagun egoera, baina momentu hortan hasi ginen sarean lan egiten, eta orain daukagu kriston abantaila besterekiko zergatik. Sarean lan egiteko aukera daukagu eta ohitura daukagu. Hori ere etorkizunean indartu eta oso klabe izango da. Seguru nago gure ikastetxeak lortuko dutela erronka berria erantzuna ematea, sarean lan egiteko gai direlako. Eta gero eta adibide gehiago daude. Bai nazioartekoak, bai bertakoak eta bar. Eta guzti hori kudeak eta sistemekin lotuta dago. Oso aurreatzaileak izan gara ikastetxeen kudeak eta sistemekin, eta hemen esango nuke zuzendaritza taldeen implikazioekin eta ikastetxeetan irakasle asko, batzuk asko, implikazioarekin eta ausardiarekin. Eta hori da, hirugarrena nahi nuen esan. Hau ez da aldatu, baina jarraitzen dugu behar hau izaten. Aintzindariak izan ziren Elgoibaren lanbide heziketa sortu zutenak. Gaur hasten dira hurrengo 125 urteak. Hurrengo 25 urteetarako ere aintzindari gehiago behar ditugu. Behar ditugu pertsonak non erronka berri hauei aurre egiten dioten. Gauza bada zure lanaekin kunplitzea. Horrekin, martxa eramaten duzu. Beste gauza da, zure pasioa, zure gogoa, beste batzuk egin izan duten bezala, lehen ustez berizik aipatzen zuela, hori ere behar dugu. Hori ez dugu nahi aldatzea, hori nahi dugu jarraitzea hurrengo 125 urteetan. Ordan ja bukatzeko nahiko nuke esan, gaur egun dauzkagun irakaslegoei eta etorriko dien irakasle berriei, disfrutatzeko eta begiratzeko aintzindariak eta aurretik egon diren pertsonak zer egin duten eta zenbat kostatu zaien, eta begiratzeko zenbat disfrutatu duten eta zer lorpena izan duten, eta eredu hori hartuz, hurrengo 125 urterako behar dugun, impulso eta lidergo hori ematea eta izatea. Hori da, ustez klabe nagusiena lotuta bai edo bai, oso egoera konplejoetara erantzuna eman beharko diogula, eta hori egiteko modu bakarra, nire ustez, sarean eta elkarrekin egitea dela. Eta honekin, jarraitzen dugu, igual pixka serio jarri naiz, ez dakit, baina, igual honekin, iruditzen dezue, jarraitzen dugu ekitaldiarekin. Esker. Mila esker zure hitzen gaitik, Jon. Gaur goizean, IEMH-en eta Mekan aritza eta pagoa landatu ditugu 125. urte horreneko plakekin batera. Gure iraganari, orainari eta etorkizunari egindako keinu simbolikoa da, eta ekitaldi honetan ere isla izango du. Orain, Elgoibarko lanbide heziketaren komunitatea osatu duzuen, zuzendari, irakasle, ikasle eta langileei omenaldi xume bat egingo dizuegu. Aritz eta pago horietatik hartutako adartxoak emango dizkizuegu komunitateko ordezkariei, gure lanbide heziketarekiko, herriarekiko, sustraiarekiko eta etorkizunarekiko konpromisoa simbolizatzeko. Adartxo hauek emango dizkiete Elgoibarko alkatea, Maialen Gurrutxagak, IEMH-ko eta Mekako zuzendariek, Alaitz Bastidak eta Jose Mari Beristainek, eta Eusko Jaurlaritzako sailburu orde, Jon Labakak. Zatozte mesedez oholtzara. Eta orain, oroigarria jasotzeko igo daitezela oholtzara. Jose Mari Bastida, Mekako zuzendari ohia. Josean Egaña, IEMH-ko zuzendari ohia.
Kontxi Arana, Mekako irakasle ohia. Santi Sastre, IMH-ko irakasle ohia. Ignacio Fernández de Jauregui Olañeta, ikasle ohia. Gloria Muguerza, Oria, ikasle ohia. Arrate Berasategi, Mekako langile ohia. Fernando Montero, IMH-ko langile ohia. Urteurren honetan, aurkikuntza berezi baten berri ere jasoko dugu, Bernardo Estenarroren lamina historikoak. Gehiago azalduko digu makina erremientan museoko Rafa Zulaika zuzendariak. Berarekin batera izango dira gurekin Santi Oria eta Estenarro familiako ordezkariak Ester Arakistan Estenarro Birloba eta Leire Melgoza Estenarro hirugarren iloba. Egunon, danoi, eskerrik asko, bereziki esango nuke, museoaren izenean momentuz, makina errebentan museoaren izenean momentuz, Santi Oria Etxanizi, bitartekari baten bitartez, hori bai, aipatuko dut Anton Bergara, baino heldu zitzaigun horren berri, alegia duela 60 urte, bai, Santi, haren osabazenak, nunbait, ondaretzat, patrimonio ondaretzat, altxortzat, jo dezakegun zerbait eskuetan bazuela, zuek hor ikusgai duzuena, eta hori bada, eta zer, behaiek ere bazekiten nunbait, baino, berreskuratutako Bernardo Estenarroren beraren garaitan eta berak bere eginkizunetan, alegia marrazketa irakasle gisa, erabilitako marrazketa lamina batzuk, arata. Oraintxe bertan, Santi Oria bera ezagutzeko plazerra izan duala, esaten zian ez bakarrik Bernardo Estenarrok, beak ere, bererabili egin omen zituela marrazketa bere ikasleen aurrean horiek. Eta hoitako batzuk ere bilakaera izan du lan horrek, zeren arterretako ikasketa jarraitu, baita irakasle bihurtu, esaten zenian. Holakoxea, nunbait gauza xume diren, edo izan daitezken, makina erramientak bestelakoak dira, baino txatarra ere bihurtu litezke, lasai asko, inork kontzientzia espaldin badu hartzen, herri baten ezaugarri gisa eta sektore ekonomiko baten ezaugarri gisa izan daitezkela, eta gordetzea eta ordenatzea eta erakustea eta ikertzea eta merezi duela, paperoien kasuan berdintxu gertaziteken, alegia hauek zaborra bihurtzea eta desagertzea. Gaur egun, zorionez, baditugu hemendik danak ez ditut erakutsiko,
hortxe badaukazue baten irudia, baina marrazki horien edo marrazketa lamina horien atzekaldea da oso gauza berezia izan daitekena zuentzako elgoibartarrentzat. Eta bada, buelta ematen baldin badiogu, hortxe agertu iten direla, marrazketa horren lanetan, ikasketa lanetan, jardundako horietako izenak, ez? Nik 2 besteik ez dut aipatuko, baina hemen bada Luis Arriola bat, Agustin Gorostiza bat, gora bera eman da, Jose Barandiaran bat, 12 urte zituena, abar, Miguel Gabilondo, denetarik dago. Mereziko luke, museoaren ikuspegitik, mereziko luke honek tokiko historiarekin loturiko ikerketa bat egitea, lanketa bat egitea, eta noski ere zaintzea, babestea. Guk apalki museoan eta horrez arduratuta eskuratu egiten ditugu, egingo dugu hori nolabait ere islatu hemen dagoen dokumento bat sinatuta, ze gauzak serio egin behar dira, orduan gerturatu mesedez Xanti, hau sinatzera, gero zuei honen ale bat emango dizuegu, hemen txedizu izenpetzekoa, postale, hau gordailutze dokumentoa da, segi. Ara, hau notaritza bezala. Bai, tazkena, hori. Eta dokumentuan bertan nik sinatu bitartean esaten dana, bada, gauza kurioso egintzaigu ikertzen hasi eta Bernardo Ezenarrok berak Paristik ekarritako marrazketa lamina horiek izan daitezkela Elgoibarko arte eta lanbide eskolan erabilitakoak, baina zeinenak diren eta marrazki horiek ikusi ahal izango dugu badirela beste Bernardo batena. Alegia Bernardo Romen Julien izenekoa, nungoa bera bata Lapurtarra, Baionarra. Orduan dana Euskal Herri mailan geratzen da, kasu honetan. Eta berak, hainbat lan egin zuen, artista gisa, Parisen eta ospe handitsukoa. Ara, orduan, honen, guk aitortza egin eta eskuratze horin adiraztea edo islatzearez gain, azken alea emango diot oraintxe bertan Elgoibarko alkateari, bestela ezin da izan, ze nunbait tokiko historiarekin lotura baitu, haren nunbait ardura partekatua izan dezagun, hartu dezala hori, eta nahi bali mauzue, horren inguruan, argazkitxo bat ingo dugu, barkatu, Santi, nahi mauzue, eta eskarrik asko. Eskerrik asko Rafa, Xanti eta Ezenarro familiari. Gure 125. urteurreneko itxiera ekitaldiari amaiera emateko, hitza emango diogu Elgoibarko alkateari, Maialen Gurrutzagari. Azkenetakoa izatiak badauka bere zailtasuna, ongi etorri dan hori Elgoibarko herriko antzokira, egisa da, antzokia hola ikustia eta sarreran egon geranian, nola ikusi zeraten ikasle hoiak, irakasle hoiak, momentua gogoratzen politxa da eta ilusion hau itzen gaitxu guzti hau sortu izatia eta gaur hemen zuek guztionkin egotiak. Aipatu da, zenbat ekitaldi indian 125 urteurren honen baitan, baina ekitaldietaz hitz egiten dugu arintasunez eta uste dut bakoitzak pixua handia eukiduala.
Eta pixu eduki du, konpromiso hartu duten pertsonak egon dialako guzti honen atzian, ez? Batzorde bat egon da, batzorde horretaz ere hitz egin da, baina nik bainaiko nituzkela, batzorde horretan egon dian kidiak gogoratu eta beraien lana balorian jarri, ze uste dut, historia egin dugu 125 urte hauetan, baina historia egiten ari gerala, ez? Eta guzti honek ere eukiko duala bere toki hemendik urte batzutara, eta hori izan dela, hemen hainbatek hartu dozuen lan eta esfortzuari esker. Eta horiek izan zerate, Alaitz Bastida, Anton Bergara, Axun Larrañaga, Edurne Bilbao, Iñaki Konde, Jesús Mari Astigarraga, Jose Mari Bastida, Jose Mari Beristain, Josean Egaña, Juan Ignacio Irizar, Pedro Andonegi eta Rafa Zulaika. Uste danek txalo bat merezi dutela, izugarrizko lana indutelako. Zenik urte honetan ziar, behin da berriz aipatzen nuan ez, Elgoibar berez isa da, eta gauza desberdin askotan begiratzen badugu nola itzen ditugun gauzak, nola antolatzen dian gauzak, eta noraino iritsi dan Elgoibar, uste dut bai gerala berez isa, baina berez isak ez gera horrela sortu geralako, ez, baizik, eta pertsona askok bere esfortzu eta indarra jarri dutelako horretarako, eta horren erakusgarri da urte honetan gozatu ahal izan ditugun ekitaldi guzti horiek. Industria, ez? Gure adenian dau eta industria hitz egiten danean, munduan Elgoibar ere gogora eramaten dugu, ez? Oin Hanoverren egongo dan ferixan ere, Elgoibarrek pixu garrantzitsu eukiko du, eta uste dut mundu zail eta goraberatsu honetan horri eustia, berez badala erronka bat, ez? Elgoibarrek 1500 biztanle dauzka, Elgoibarren 1200 ikasle daude lanbide heziketa eta unibertsitate tituluak ateratzen, eta hori izugarrizko erronka eta lana da, eta guzti hori lortzen da pertsona askoren esfortzuari esker. Eta ez esfortzua bakarrik, uste dut pertsona guzti hauek balore sendo batzuk dauzkatela bere horretan, ez? Konpromisoa daukate, ausardia, ilusioa, ekiteko gogoa eta elkarlana daukatela oinarri, ez? Eta horrela izan dela ere bai, historia guzti honetan ziar. Lanerako prest gauden pertsonak gera, eta hori erakutsi dugu gure historia honetan, baina aurrera begira ere horretan jarraitzeko badaukagula seri heldu, ez? Gaur zuhaitzak landatu ditugu, hasi horiek landatu ditugu, eta horrek ere erakusten du konpromiso bat, zuhaitz horiek haunditzen duazen enean, Elgoibarrek ere aurrera ingo duala eta indartsu egongo gerala, ez? Historia idatzita dago, zalantzarik gabe, baina idazten jarraitzuko dugu. Gure partetik, udalan partetik esan, azkenian gaurko eguna askoz garrantzitsua bada zuentzat, ikasle hoientzat indo zuen bidia gogorarazteko, irakasle, zuzendaritzan aritu zeraten guztiak, hoiek zerate gaur protagonista, udalan partetik bakarrik esan gure konpromisoa jarraituko dugula zuekin elkarlanean, aurrera ingo degula, lanbide heziketa aintzindari izaten jarraituko duala Elgoibarren, seguru gaudela proiektu berritzaileetan beste zentro eta herriekin batera lanian arituko gerala, ze horretarako badaukagu oinarri sendo bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko Maialen alkate Andrea. Eta eskerrik asko guztioi gaurko ospakizunean parte hartzeagaitik. Orain, argazkilaria eta komunikabide ordezkariak eszenatokira igoko dira butaketan eserita zaudeten guztien talde argazki ateratzeko. Eta amaitzeko Malako parkeko estalpean mokadutxo bat izango dugu guztientzat. Anima zaitezte hurbiltzera eta elkarrekin urte hurren honi amaiera goxo bat ematera. Muchas gracias.